egirran daitu diziaten eran, ez nakien zer erran, ze, bueno, aniz eta amar minuto mintzetzeko, pues ez, ez nakien ere, baina, bueno, Ibon, egi gaten maan edo, abizetu edo, bueno, hastia bali madu, ba, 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 leheniko katu aniz nun dago, aniz baztango bailarako, da, bueno, baztanen dago, ez? E, jakin jendu zen bezala, baztanek amabortzerritu, eta udal bakarra. E, aniz da bat, eh? eta bueno, igual gehien batek igual Elizondo edo ezagunago da, aniz da e, baztango herririk txikiena, eh? Eta bueno, pizke goiti beiti, pues bueno, lenik asteko edo pizke kokatzeko, hori da, eh hasiko naiz, eh historia da, pizke goiti beiti non alduaren o nola bizi garen, ez? Eta eh egierra, bueno, ani beti bizi izan gara lemizko, lemizko sektoretik, hau da, eh gehiena kabeltzaina gara, eh? E, orduen ere, 2000 garren urte bainoan zintxau hasi ziren etxe errualak, turismoa, eta zeozer zer zerbitzuak, ez? Egieran, e, baztanen, edo, bueno, dut baztanen barrian, ez? Azken fina anizen erritxiki da gaur egun irutan oita magos bat bizan bizi gara, eta, bueno, industriarik ez dago, eta, bueno, daunitzek industrian lana nahi zuenakin, ba, kanpora gamarri izaten zuen, ez? Orduen, e, anizen gara jortan, e, 2000 baino lehenago, normalean herrien gelditzen zirenak ziren e, nekazariek. E, kanpora lanera gaten zena, kanpoan iten zuen ja bere bizie, eta poliki poliki, pues, eh, aniz usten gantzen, zeren azken fina nekazariek gelditzen ziren, eta gehien ba gainera ezkon gabea ziren. E, orden, e, etzen e, etorkizun edo kusten, ez horre izan zen e, garaibet anizen, e, hau bederatzi bedaratzi urtez, e, aur sortu, ez? Eta, bueno, horrek nik uste, mine, mine bueno, anizko garapena, ez? Aldiz, orai, ja, eh, ondoko mendian, bueno, patut hori garren mendian, baina da, oita oi garren mendean, eh? ja, e, biztaleko pure haunditzen ganda, oda, gu gaztiak erabaki dugu herrietan gelditzea, eta, bueno, e, eh, aldatetik, bai, nekazaritza mantendu da, eh? ez da igual beste tokitan bezala, nekazaritza poliki poliki behiti gandenek, baizik eta nizen e, eh, nahi kongi eh, mantendu da, ez? Horrek, pues, lagundu du biztaleko pura haunditzia, ez? Gero, bertzaldere bai, komunikabideak aldatu direnez, jende honitze kanpoan lan iten zuen, eta herrien bizi zen, hau da, anizerat, e, gailtzen zen anizen bizi zen, ez? Errandu tantzineko e, mendean, normalian kanpoan lan iten kanporatzen zen bizitzera, baino ja aldiz oraia komunikabideak hobetu dira, eta jendia jara bakitzen du anizen bizitzea. ez? Eta e, baitere, azkeneko bola daunten, kanpotik ere etorri da jendia herrirat bizitzea, eta bueno, horrek e, bi, berpiztu du herri, ez? E, aur gehiago badago, e, ilusioa badago herrietan gelditzeko, eta bueno, e, aldi behian ere la, lanpostu sortu dire, eta bueno, e, lanpostu gehienak odenak e, daude loturik lemizko sektoriakin, e, nekazaritzakin loturik daude, ez? Gero, bueno, nik hemen alde txarrapatutu, ez dut nahi alde txarra denik, baizik eta, bueno, bizket, e, mugak edo ze zaitasunetugun eh, herri betean bizial izateko, ez? Azken finean, nik izan dezaken ere iritzia herri batean bizitzarena, baina, bueno, nik eunea eh, torrian herriko bato obertzik aldetu nion, pues, beraiek ere nola ikusten zuten, ez? Eta, bueno, eh, gehien bat atartzen zen hazen azken finean, goizean ere atrada, ez? E, eh, herri betean bizial eh, gaur egun kotxea behar da, eh? eta zenbait, eh, zenbait etxitan, ez, etxe ginetan, bi, eh? e, gu adifidez, gu nekazari egaren ez, etxean lan iten dugunez, e, familian kotxe batekin nahikoa dugu. Baina ja kanpora gamarduenak, bakotxa bere lanera, han izen adibidez bada bikote bat biek iruinera joan barri zaten dutela, e, eh? orden ja bi auto behar dire, orden eh, mugigortasuna a, a, bueno, arazo bat bezala, ez? Gero bertzalde zerbitzuak, ez? Hau da, han eh, izen irutena bita masai bizan ez du dendarik, bueno, bat eh, elkarte bat, baina, bueno, erran nahi dutena da, medikoa, eskolak, dena erritik anpora gamar duzu, ez? Orden, Claro, e, beti zaude mugatua e, kotxe batera. Kotxerik espalima duzu, beti zaude bertzen benpe, ez? gero hor patut erentziaren zama, bueno, jar daiteke e, alde ona edo alde txarra, baina bueno, eh kaso honitzetan erentziaren zama izaten da, pues bueno, honitzetan igual gazten batek etxean ez du gelditu baina eh, guratsu dute beraiek e, seme alabek edo bilete batek e, etxean jarraitzea eta horrek e, zenbait kasutan jendea gogo txarrez etxean gelditzen da eta e, da gero etxalde hori edo antzinerat e, joatea. Hau, bueno, igual ez da bai darako dago, baina, bueno, erran edutena da, bakoitzak gero e, galdetuko duzu, ez? Gero, anitzen e, bertze, bertze muga bat eduguna da eskolarik ez dugu, e, nik, nik ere ez dut anitzen ikasi, ez, eta gaur eguner ez dago, gaur egun errandut badirela, ez da, eta amabortz urtetik behit dire amabortz eta ez dugu eskolik. Eta okerrena da, anizen, badugu aukera e, eh, badugu dago konzentrazioa, baina elizondon badago ikastola, eta errikikia dago ziga ondoan, eta badago aukera zigarera emateko, orden, badire aurrak hiru eskoletan. Eta bueno, nik uste dut, eh, herri bat bizirik iauteko, eh, aurrak herrian egon dute, eta bueno, er, eh, herrietan aurren irritan egarrak, maten dio bertze poza bat, pozabat, eh, herrian bizi garen ondako, ez? Orduan, anizen, eh, eskola gara jazten denean, ja goizean isiltasun hori, pues, tristea da. Eh? Eta nik uste, pues, bueno, herriek mantentzeko eta transmititzeko nortasun hori eta, pues, bueno, nik uste garrantzitzu eskolak, eta, bueno, ere honere, baten batek errandu eskola txikien inguruen, ez? Eta nire ere aldenago, ba, eskola mantendu behar direla, egi erran, zenbait gara ditan, aurgutxi izango direla, baina eh, nik uste bere funtzioa iten dola, ez? Eta gero ere zenbait kasutan aipetzen zen ere lan lan aukera eskasa, ez? E, kanpora gamerra lan itera, ez? Eta horregatik ere antzinako urteietan ba jende honiz kanpora gamarri zen zuen e, lan, et, lan, itera eta gero bizitzera, ez? Orden, pues bueno, e, nik uste dut ere, bueno, gero aipetiko du lanari ningunen, baina bueno. Gero, e, zertaz jendeak nahi du herritan bizio, bueno, ani zen zertaz jendea gelditzen den, ez? Bueno, aldatetik ingurua, in, in, ingurua jendeari gustatzen zaio, bueno, daukagun ingurue, baino gero ere maite du eta sentitzen du inguruek berak mantendu ardula, ez? Herritarrak ez badugu ingurue mantentzen, ez dire kanpotik etorriko mantentzea. Beraz, sentitu ardu gurea dela bezala eta guk e, mantendu ardugu e, lur hori edo bueno, gure inguruen dagoen eremua, ez? Gero, e, lana, ez? E, nik aipetu lana, nik eh txan lan egiten dut, e, nekazarien naiz. Esnetako behar ditugu, e, koizpe produktu ezberdinak egiten dugu, ibonek aipetu duen bezala, Eta, bueno, azken finan ere bai nik uste dute lana norberak sortu arduela. Beti ere zingara esperuan egon administrazioak lan posta sortzeko, fabrika etortzeko, baizik eta norberak ere hartu ardu bere gain lan hori, ez? Eta lanpostuak sortu, ez? E, e, gero ere aipetiko dut, ez? E, berrikuntzen inguruen eta eta barretabar. Gero ere bai, e, anizen gelditzearen arrazoina edo, anizen bizitzaren arrazoina dira herriko giroa, egirran han ongi harreman honak tugule, eh, eta horrek ere animatzen du eh, gaztei bertan gelitzia, eh, adinez berdinetako jendiak harremanak eh, ditugu, ez da hor bere isten, bueno, pentsatu da bezala, ez, eh, adinez, baizik eta gu azkenean, ba eh, oituretan aipetikoetan pet, ai bezala, ez, eh, hau zelan bat egiten denean, hau eh, zelan eragaten gara adinez berdinetako jendiak, gero akitzen da, bueno, Ibonek aipetzen zen bezala, eh, pintxerdi betekin, hau da, E, afari betekin non elkartzen garen adin ezberdinetako eta hori nik uste da, eda ba, herriaren nortasun hori ere sortzeko. Ez? Gero, e, lasaitasuna, e, azken finan aurrektu gu noen zat, pues nik uste garrantzitsua da, lasaitasun hori, e, arrisku gutxiago izatearena, eta bueno, azken finan niretzat ez da zaila, ni herri betean sortu naiz, bertan ezin naiz, eta hazi, eta, eta, eta orduan, ba nik e, hoi, bai estimatzen dutela, ez? Naiz eta zenbait urtez kanpoan egon, ez? Gero aipatzen zaiaten ere bai hizkuntza, ez? E, e, euskera guk e, bertan mintzatzen da, maila ere hobea da, ikusten dugu iguale iritatik etortzen direnean euskera maila kaiskarra da eta bueno, nik ere ematen dio garrantzia, ba, euskera eta transmisio ba, maila on bat izateaz. Gero, eh egiarran ere bai herrietan behar gutxiago badela, behar direla hau da, e, gu ez gara egunero arropa aldatzen ibiltzen edo arropiko berena iartzen herrietan, diru gutxau behar da, zeren kotxea ez duzu e, aldatetik bertzera gateko, eta barre, eta bar. ez, orduan, nik uste, bueno, behar gutxaukin bizi gaitezkela, Egi arran gaur egun beharrak sortzen ditugula, ez ditugule behar, ez? Baina, bueno, erran egiten da, herri batean, ba, e, xinpliago bizi gara, ez? Eta gero, bueno, astiona aipatu dena nortasun edo kide izetaren zentsu hori, ez? Orden, nik hori uste dut e, transmititzen dela belaunaldi, eh, gu gure guratsuek transmititu digute, ba, anistarra sentimentu hori, auzelanetara joan berri izatea, zen azken finean, ba, gaur egun beti begiratzen diegu edo pentsatzen dugu dirua, ez? Ba, anistetako lan egin dut dirurik ez paduko kobratzen. ez? Baina bueno, hoi transmititzen da, erran nahi dut. Eh, gu joaten gara herriaren alde egiteko. Ba, guk ez padu gauzen anu egiten herri ezta mantentzen, herriak ez dira garbi mantentzen. Hau da guk ez paditu egiten orduan, e, guk e, sentitzen gara e, eta eta bueno, herritarrak eta hori antzinera tatratzeko, eske bertzenaz herri txikietan ez dago bertzen modurik, ez? Orduan, bueno, azken finean zergatik ni bizi naizen anitzen, bueno, Nire kasua arrexago da, ni bertakoa naiz, ez? Zailago izaten da gure bikotea edo konbentzitzea herri batera etortzea. Eh? Baina, bueno, gu bertan lana sortu dugu, gu egirran ne, nekazal e, be, e ait, eta aitetxian ne, nekazari ziren, aitek behar behia zituen, gero gu bi nahiak hasi ginen, eman ja buelta bat e, nekazaritzari, ara nahi dut, e, transformazioarekin hasi ginen, gero ekologiko bidea, e, e, salmentarekin, orduan, ba, bat izatetik orain sei lagunai gara lanian, ez? horrengatik e, dut, zai, garrantzitsua, ba, herrietan, norberak ere, ba, bueno, berrikuntza, o, pixket, pentsatu eta lanpostu izortu izateko ez? Eta, bueno, gero ere, ba, garrantzitsua da, ba, herriakin ba, gure ditugun harreman edo lotura horiek, kultura bera, oiturak, ez, e, bai hau zelana, besta, gizkuntza, ez, hastiona ipetzen ziren gauzoiek, ez, ingurua, e, eta, bueno, nik uste dut, e, edo nire naia ere da, herriak bizirik irautea. Horrengatik ere erabaki dut, e, anizen bizitzea, edo herri txiki batean bizitzea, e, herri hori mantendu alizateko, eta bakoitzak alduen neurrian e, zerbait aportatzeko herri horri, ez. Eta gero, bueno, Ia ja, bisketa akitzeko eta izango zen herriaren nola ikusten dutenik herriaren garapena eta eta ondoko diapositiba baina Bueno, garapena neri garrantzitsutzen zait eta goizan ere bai mintzetu dela da aprobetxatu baduguna. Hau da, e, bazan bisketa ezagutzen ingurua beratsa da, anitza da, eh, nik uste dut lemizko sektoria garrantzitsua dela, goizan naiz eta Aipetu den, baino, nekazaritzak izan duen gain bera hori, basaietu ardu benpi mantendu eta poliki-poliki indartzen. Ez hor, ikusten duzen bezala, e, gaur egun lemizko sektorean lan egiten dutenak, eguneko zeia da, ez hastiona, baziren bertze datu batzuk e, kaiskarra baina, bueno, pentsatu hartu go, bastan zer emu nekazaritzatik bizi izan garela, eta, eta eske galdu da inbertze. Gaur egun, ja, gazteek ez dute ilusiorik e, bertan lan egiteko, hau da, nekazaritzan lan egiteko, eta, bueno, nik uste, Hoi dena e, aldatzeko, pues bueno, era ipetzen tuztenak, ez? Formazioa da, e, bizi astenera ipetzen zuen Jaime edo, pues hoy es, albalimazen astenetik ortzilerera, gaur egon oino urrun gaude, ez? Eta albalimazen asteburetan libre eta bueno, Guk, eba ez dakago, gu jasei lagun gara, gure turnuak egiten dugu, bertzen ni menen itzen egoin, be, beia dizen izen egon barnuke. Horrengatik nahi dutena da, ba, garrantzitsu dela ba, buelta bat ematea, alik eta balio gehien ateratzea inguruari, eta berrikuntza idea berriak edo izatea. Ez? Eta hoi, e, bueno, niretako ere garrantzitsua da, bai, bueno, turismoa eta energiare hor jarri dut, ez, e, bertze aukerak bezala, baino ni heldu naiz lemizko sektoretik eta da ni gehiago badakitena, ez. Gero, e da, transformazioa guk e, transformatzen dugu, baino, bueno, herrian badago bertze bat, aragitako behiekin, transformatzen du, berak ere salmenta egiten du, ez? Hau da, salmenterako bide laburra, merkatuak, konsumo taldeak, nik uste gauz horiek indartu beharra direla, zeren ezpensa hemen ekoiztu behar dugulek anpoko indeko. Eh? sensibilizatzen badugu ingurukoa, nik uste bizialeko ginela, ba baino gehiago, ez? Orduan, e, hortan administrazioak ere erosketa publikoarekin, eta egin dezake e, ezberdinak, ez? Orduan, nik uste dut, e, garrantzitsua dela ere bai, e, gaztei, transmititza, ez? bizi e, zaitezke lehenbizko sektoretik, e, ongi bizi daiteke, erran edutena da, bueno, guazken finean, e, Aste errandut, behar gutxea okin, ba, herri batean bizi daiteke, gure egun liberak ditugu, eh? baina hortarako behar dire bertze, e, kasunten administrazioak ere lanimardu imardu honetan, e, eta, bueno, eta guk ere, sozialki edo, nekazaritza olemizko sektoreak irudia batez ere Nafarroan hobetu, ez? Igual, e, zen, ba, Bai, ja, akitzeko, boz, boz, gero, aste hona ipetzen berrikuntzak, ez, ekoizpen ekologikoa, turismoa, bisita, fruitak, egin daitezke gauz ezberdinak, ez, eskolaren beharra, aste hona nuen, eh? zerbitzuak adien zen azken finan hemen adineko jendeak, behar du beti semeo alabain baten aste hona ipetzen zen, koetxa medikura bateko, erosketak egiteko eta bar, eh? formakuntza e, oinarritu behar da, edo ezkuntza e, ingurura, hau da, baztanek nik uste lehen sektoreko e, ezkuntza edo lanbidezik eta behar lukeela, Eh? eta gero plan estrategiko bat, epe ertain luzerako, da, zer nahi dugu eta nola nahi dugu, ze bide hartu nahi dugun, ez? Eta bueno, akitzeko, e, etorkizuna, pues bueno, lana bermatuz ber gero jende gazte gehiagok ilusi izango zen bertan gelditzea, zerbitzuak ere bai, astena ipetu dut. Etxe hutsak aprobetxatu eta unen arira ipetu nahi nuen, hor, pues adibidez lekarozen nahi dutela egin proiektu bat, e, berreun etxe bizitzakin, nik uste ez duela zentzurik, ez, aroztegian, non, bazanen badire pila bat etxe eh? poliki-poliki bete daitezkenak, eta, bueno, beharren arabera, gaztek eskatzen baute egin daitezke, ez. Eta, bueno, gero komunalen ordenantzak ere egokitu barko ez, en, lehen sektorean nahi du, baino, en, nik uste bazanen eh, oino kultura nahiko zarrek badute indar handia, eta komunala haunitzek erabiltze dute, ja, jubilatu daudenak. Gaztei emamartzei aukera gehiago, eta ordenantzak egokitu hortalako, ez. Eta, bueno, aipetzen nuenarek, kultura identitatea mantenduta da, belaunaldi eta belaunaldi transmititu. Eskar bixeta, eta... <laughs>